Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu. Horretarako gaurkoan gurekin daukagu Mikel Otero, EH Bilduren legebiltzarkidea eta trantsizio energetikoko idazkaria. Eguerdion. Kaixo, eguerdion, berriz ere. Gaurko berria bada ez, Nord Stream gazbidetan izandako ihes horiek, gobernu batzuek dagoeneko sabotaia hitz egiten ari diren bitartean, zuk zein kutsu hartzen diozu gertatutakoari? Nik uste dut hor Danimarkako gobernuak esan duen moduan egon diren gertakari hauek oso arraroa dira, ez da? Kontutan eduki behar da, Nord Stream gasoductoa itxas azpitik 50 metrora dagoen instalazio handi bat dela, eta hori zulatzea oso gauza gertakari arraroa da, ez da? Eta gero, hiru lekutan zulatu dira bi gasoduktoak, horrek esan nahi du, probabilistikari behiratzen baldin badiogu oso aukera gutxi daudela, ezta? Horrek eramaten ditu edo eramaten gaitu guztiok kezka handi bat azaltzera, ze egon daiteke honen atzean, nolabait ere, edo sabotai bat, edo ez dugu hartu behar ere, gerra baten erdian murgildua daudela Europan, eta, akto de guerra edo ez, gerra gertakari bat ere izan daitekela, ez da. Dena den Europaren gazarekiko menpekotasun hori agerian uzten du berriro ere honek, ez? Nik uste dut berriro ere erakusten dela hemen zaurgarritasun bat Europa osoan. Egia da, efektu praktiko zuzenik edo epe motzekorik ez duela izango, ze Nord Stream 2 gasoduktoa ez zegoen martxan, etzen martxan inoiz hartu, eta Nord Stream 1 gasoduktoa Errusiak itxi zuen hor pieza batzuk mantenimendurako eta pieza batzuk bidali eta ekarri eta gero, eta esan zuten azkenean ez zutela berriro gasa konektatuko santzioak kentzen ziren arte eta santzioak antza ez dira kenduko epe laburrean, ezta. Beraz, epe motzeko efekturik ez du izango, baina erakusten digu behin eta berriro nola Europa osoa 4-5 azpiegitura handien menpe dagoela eta batez ere kanpo baliabideen menpe dagoela. Horrek, beste hausnarketa batzuk ekarri behar dizkigu, ezta? Eta da, nolabait ere azelerazio bat eman behar dela, Europako autohorniduran eman behar dituen pausuetan, eta batez ere baliabide fosilak, zehaztu Nord Streamean gaz fosila ekartzen dela, eta baliabide fosilen aroarekin amaitzeko azelerazio bat eman behar dela. Gurean, energia krisiaren testu inguru horri aurre egiteko herri itunez, estatu itunez, horien beharra ez aldarrikatu da, batez ere kurtso politikoaren hasieran, energiaren inguruko itun zabal bat egikaritzea posible dela ikusten duzu? Nik ez dakit posible den, nik ikusten dudana da beharrezkotasun bat, argi dago gure egoera energetikoa ez dela bat ere ona, askotan hitz egin dugu honetaz, kanpo menpekotasun handia dago, berriztagarrien edapen oso txikia dago, eta hemen gauza batzuk egin behar dira, eta energiaren arloan egia da gauzak egun batetik bestera ez direla egiten, proiektuak epe luzerako izaten dira, eta transizio energetiko bat egiteko hamarkada batzuk ere behar dira, ezta? Hori alderatzen badegu ohiko denbora politikoekin eta eguneroko ikamikekin, hor kontraesan bat edo dago, ezta? Hasten bagara energiaren inguruan trastuak batzuk besteari botatzen urtero edo hauteskundea dauden bakoitzero eta reprotxeen bitartez uste dugu aurrera pausuak ematea askoz ere zailago izango dela. Beraz, beharrezkoa dela oso argi ikusten da. Egia da baita ere, orain arte batzuek eta besteek interes desberdinak ordezkatu ditugula eta ikusi beharko dugu hor, aman komunean ezarri daitezkeen oinarri batzu jartzeko gaitasuna daukagun. Ikuste dut bidea esploratu behar dela, herri honek hainbat aspektu klabeetan herri itun zabalak behar dituela, bai eremu politikoan etorriko direna, bai herritarren eremuan edo sindikatu eta enpresen inguruan eta elkarrizketa zabal baten bitartez, hainbat aspektu funtsezkoak direnak landu behar dira eta energia horietako bada durarik gabe. Balizko energia itun zabal horren oinarriak zeintzuk izan beharko lirateke? Kontu generikoetara baldimagoaz, nik uste dut errelatoa nahiko argia dela, ezta? Alde batetik argi dagoena da kontsumoak murrizteko esfortzu berezi egin behar dugula, gaur egun ditugun kontsumoak mantentzeko etorkizunen arazo handiak egongo dira, beraz, kontsumoak murriztu behar dira. Beste alde batetik, uste dut beste zutabe edo zutoin bat izan behar duela, energia fosilak, petrolea eta gasaren nolabait ere abandonatze edo atzean uste bide horri bat markatu behar dugula, naiz eta jakin urte batzuetan baliabide hauek ere beharko ditugula, baina
apostu argia hemendik aurrera baliabide fosil gutxiago kontsumitzeko eta horretarako ze mekanismo erabili behar ditugun, ezta? Eta gero beste hirugarren zutoin potente bat izango litzateke energia berriztagarrien edatze bat, zabaltze bat, orain arte ematen ari dena baino askoz azeleratua, leku, modu eta eskala ezberdinetan, ezta? Baina nik uste dut, honen inguruan, guzti honen inguruan ere beste hausnarketa bat egin behar dela. Ze 70. hamarkaden amaieran, petrolaren krisi, mundu mailako krisi bat egon zenean, Euskal Herrian edo, bintzat Euskal Autonomian, hausnarketa batzuk egin ziren, eta hainbat mekanismo, hainbat herramienta jarri ziren martxa energiaren Euskal Erakundea, eta bar, hausnarketa horren ondorioz jaio ziren. Nik uste dut, hemen hausnarketa bat egin behar dugula, ea zer herramienta, zer mekanismo, arlo publikotik behar ditugun, adosten diren oinarrizko zutoin edo politika energetiko publiko horiek aurrera eramateko. Gauzetako bat aipatu berri duzuna da erregai fosilak alde batera usteko behar hori, baina badirudi testuinguru bizi garen testuinguru honetan, krisi testuinguru honetan, herrialde batzuen autua izaten ari dela kontrako norabidea hartzea, erregai fosilen aldeko apustu hori indartzearena. Uste duzu estrategia komun bat falta dela? Bueno, nolabait ere, esan behar da, azkeneko hilabetetan, horniduraren etete horrek ekartzen duen bertigo horrek edo desesperazio horrek bultzatu dituela herrialde desberdinak, nolabait ere larrialdiko mekanismoak aktibatzera, ezta. Argi dago, ze transizio energetikoaren bide horriak edo zutoinak nahiz eta gutxi gora bera argi egon prozesua nekez edo zailki izango dela lineala, hau da, aurrera pausuak eta atzera pausuak egon behar direla. Hemen kontua da, ea nola uztartzen den, batean ekonomia osoa paralizatua edo geldirik ez geratzeko hartu behar diren koiunturazko neurriak edo geratzeko etorri diren neurriak diren. Hau da, hilabete gutxi batzuetan egoera zail honetatik nola atera, hor ulertu daitezke neurri desberdinak hartzea, ze benetan horniduraren etetearen arriskuak oso handiak dira, gu guztion bizitzarako, baina uste dut oso argi eduki behar dela, itzuli behar dela deskarbonizazio eta transizio energetikoaren bide horrietara. Nik esperantza hori dut, arazo koiuntural honi aurre egiteaz aparte, behar diren bideak hartuko direla, eta azelerazio handiagoarekin, ze atzera pauso hauekin ere denbora galtzen ari gara, ezta. Ez bakarrik energia krisiari lotuta, baizik eta larrialdi klimatikoa ere kontuan izan da, nazioartean eta Europa mailan ere dagoeneko egin diren itunak eta epe mugak bermatze aldera, ez? Egia da, ez du bat ere mesederik egiten, Europar parlamentuan bozkatu zen bezala, gasa edo nuklearra eta energia berdeak bezala izendatzea, pixka bat, bide okerrean eragiten dutelako, ez da. Ikusiko dugu, ea koiunturazko neurriak diren, eta benetan aldaketa klimatikoari aurre egiteko hartu behar den bidea edo hartu behar diren neurriak eta hartu behar den abiadura benetan hartzen dugun, ze kontutan eduki behar dugu, neurri atzerakoi hauen aurretik ere, behar genuen abiada ez ginela hartzen ari, eta komunitate zientifikoak oso argi adierazita utzi du azkeneko txostenetan, esanez, nolabaiteko gure deskarbonizazio bide horria eramango duela planetaren berotze maila oso altuetara, 3 edo 4 graduetakoa. Beraz, oso adi jarraitzeko kontua izango da datozen hilabetetan. Energia berriztagarriei dagokionean, Euskal Autonomia Erkidegoan uste duzu adostasun zabala, apustu hau batekoa dela energia berriztagarrien aldeko hori? Nik esango nuke diskurtso orokorretan gailendu dela, azkenean, edo behingoz gailendu da energia berriztagarrien aldeko apustu benetazko eta sendoa egin behar dela, ezta. Ez dakit hori ze puntutaraino den bateragarria beste leku batzuetatik entzuten diren mezuekin edo egiten diren bozketekin, ezta. Zer nahi dute energia berriztagarrien aldeko autua egiten dela esan bai,
baina gero aldi berean, hainbat alderdik, EAJ tarte, botoa ematen dute, energia nuklearra eta gasa, energia berde kontsideratzearen alde, edo gasari lotutako hainbat azpiegitura berri proposatzen ari dira, ezta. Eta de hecho, energiaren euskal erakundea ere, energia berriztagarriez eta asko hitz egiten ari da, baina egia esan gaz fosilian zentratutako enpresa bada, ezta. Bueno, lehendabiziko pauso bada, esan nahi dut ongi etorriak denak berriztagarriak bide bakarra edo lehenetsi behar den bidea dela esaten duten diskursoetara, hor aspaldian gaude, baina gero orain goazen diskurtsoiek benetan praktikara eramatera, eta hasieran esan dudan bezala, transizioan ere egongo diren beste baliabide horiek ere, atzean usteko bide horri garrantzitsu bat eta neurri garrantzitsu batzuk hartzen ditugun, ezta. Eta praktikara eramate horretan ereduak, zenolako ereduak ere hartuko du garrantzia. Korapiloa esango zenuke bertan dagoela? Nik uste dut ereduak korapiloetako bat dela, ezta? Energiaren arloan klabeak desberdina dira eta asko dira, baina nik uste dut energia ekoizterako, banatzerako eta saltzerako orduan orain arte jarraitu den eredua kaltegarria dela, ezta? Ez da bakarrik energia berriztagarria izatea edo ez, baizik eta energia berriztagarri hori nola ekoizten den eta nola saltzen den, eta jasotzen dutenek, jasotzen dugunok, hau da, herritarrak, zein enpresek eta bat, ze paper jokatzen dugun horretan, ezta? Orain arte, eskema bat egon da, non enpresa handi gutxi batzuen eskuetan egon den energiaren sektore ia osoa, eta uste dugu hor hau demokratizatu behar dela, eta hemen jendeak zer esana bat duela, ez dela bakarrik energia kontsumitzen duen agente pasibo bat, baizik eta energia ekoizleak ere izan behar dutela, izan behar dugula guztiok, nolabait ere guk ere gure kargu hartuz, gure ardura hartuz, guk egiten dugun energiaren kontsumoan. Horrek ereduaren inguruan eztabaidatzera eramaten gaitu, eta guk benetan sinesten dugu eredua aldatu behar dela, eta kontrola esku gutxi batzuetatik egotetik, arlo publikoan alde batetik, eta bestalde herritarren eskuetan ere egon behar duela, ezta. Baita ere, energia ekoizpen instalazioen jabegoan ere, ezta. Eskema hori eraldatzeko prozesuaren aukera ikusi duzu, lehen begirada batean behintzat Norvegiako Statkraft enpresak egin duen iragarpenean, ezta? Bai, ikusi behar da hemen nik uste dut berritasun bat dagoela, ezta? Orain arte, energia proiektu handiak, hau da autokontsumoaz edo komunitate energetiko txikiez edo haratagoz zioazen proiektuetan, hemen enpresa handiak etortzen ziren, beraien planak egiten zituzten, inorekin ez zuten konsultatzen edo ia inorekin, eta gero, herritarrak, udalak eta medioetan eta enteratzen ziren, ezta? Eta gainera, eskema batean, non, ekoizpen makinak edo instalazioak gureak izango diren, eta gero salduko dizuegu merkatuaren prezioaren arabera dagokion prezioan, ezta. Uste dut, Norvegiarrek momentuz eta oraindik gauza asko egikaritzeko eta zehazteko naiz eta egon, orain arte eraman duten bidea eta egin dituzten proposamenak bestelakoak direla, ezta? Alde batetik nola gerturatu diren, nola udaletxetara joan diren, nola prest dauden herrietako batzarretara joateko beraien proiektua azaltzera. Nik uste dut, albisterik edo nobedarik garrantzitsuena dela, beraiek esaten dutela, beraiek prest daudela, nolabait ere hemen parte hartze publiko eta herritarren parte hartzea, hau da parte hartze komunitario bat egon daitekela, beraiek proposatu dituzten proiektu horietan, ezta. Hori bai dela nobedade bat, eta horrek bai eredua beste leku batetara eramaten duela, eta horregatik esaten dugu bide horrek esploratzea merezi duela, ezta. Gauza pauso asko emateke daude eta gauza asko zehazteke, baina bintzat hasiera ona izan dela. Dena den zalantza ere piztu daiteke, ezta? Ea zenolako interesak izan dezakeen Norvegiako enpresa batek gurera etortzeko parke eoliko horiek ezartzera. Interes enpresarialak ditu hori argi dago. Statkraft Norvegiar enpresa
100% kapital publikoa da, eta aterako dituen etekinak, nolabait ere Norvegiar estatuaren onurarako izango dira edo izan daitezke, ezta. Baina hori da gauza bat, eta bestea da proiektua nola egiten den edo nola egikaritzen den, ezta. Ze gauza bat da, Statkraft enpresa handi bezala, eolika eta fotovoltaika desarrolladore handia izan daitekela eta hor ezagutza bat izan dezakela, eta hor proiektuak egiterakoan beraiek ere etekin bat izan dezaketela, eta gero beste gauza bat da proiektu hori, eta kasu honetan, ze leku desberdinetan proiektu desberdinak dituzte, baina gurean Euskal Herrian proiektu eolikoa dituzte, gero aerosorgailu eoliko horiek ea zer jabego izango duen eta norenak izango diren, eta ze prezioetan eskainiko den hortik ateratzen den energia, eta bar, ezta. Beraien interesak izango dituzte, guk gureak ditugu. Hau da, herritar bezala interesatzaigu energiaren eskuidari sarbide arrazoizko prezio batzuetan izatea, eta interesatzen zaigu baita ere gure herritarrak, gure enpresa, gure udalak eta bar, energia ekoizpenaren inguruan eskua sartzea eta esku hartze bat izatea. Hori ahalbidetzen baldin bada, igual interes horiek konvergenteak izan daitezke, ezta. Dena den dagoeneko ere enpresa pribatu batzuk gerturatu dira Statkraftera, proiektuan parte hartu nahi izan dutelako, esaterako Fagor, zer deritzozue? Bueno, nik uste dut, kasu honetan Fagorrek ere egin dituen adierazpenaren arabera, beraiek ere nolabait aukera bat ikusi dute, ezta? Kontutan hartu behar da, Euskal Herrian industria asko dagoela, guztio dakingun bezala, eta industriaren zati handi batek energia kontsumo oso altuak dituela, ezta? Energiaren prezioak zeruan dauden testuinguru honetan, enpresa horien etorkizuna edo biabilidadea edo inkluso zalantzan dago, eta horrek arriskuan jartzen ditu, ez bakarrik enpresa, baizik enpresako langileak, eta kasu honetan Fagorren edo Mondragon korporazioaren kasuan, kooperatibista guztiak arriskuan jartzen ditu, ezta. Horrek hausnarketa bat egitera eramaten ditu, eta da hemen aukera bat baldin badago ekoizpenean eskua sartzeko, hau da, energiaren arloan edo gero gu kontsumituko dugun energia horren jabe izatea, horrek esan nahi du, gero energia ere beste prezio batzuetan lortu ahal izango dutela dugula, eta horrek ere lehiakortasunean eta enpresaren bizirauteko aukeretan oso kontu positiboa suposatu dezakela, ezta. Beraz, nik uste dut interesgarria dela, baita ere, Euskal Industria, Euskal Enpresa eta kasu honetan Fagor, energia ekoizpenean, gainera energia berriztagarrien ekoizpenean, horren interesatua azaltzea, ezta. Gutxinaka informazio gehiago jasotzen ari gara proiektu honen inguruan, eta Statkraftek proposatzen dituen errotak jakin izan dugu gaur egun ikusten dituguna, baina 2 edo 3 aldiz handiagoak izango direla, 200 metro ingurukoak. Albo kalte naturalei dagokionean, zer deritzozu honekin? Abantaila izango da, ala kontrakoa? Hemen kontu batzuk, ez da, esan da hitz egin da tamainaren inguruan. Statkraftek orain arte nidakidanez esan duena da, beraik egiten dutela proiekzioa makina merkatuan edo dauden makina handienekin, 6,6 megabatio ingurukoak, gero ikusiko da, ea makina horiek edo pixka bat txikiagoak edo diren. Esan da baita ere, 200 metroko makinak izango direla, hirukoitza edo, esan nahi dut, Badaian jarri ziren azkenetakoak, 120 metroko altuera dela, beraz, ez da 2 aldiz, baizik bat eta piko, baina, detaile bada, ez da hori importanteena. Egia da, eta arrazoi duzu, aerosorgailua jartzea edo instalazio fotovoltaiko handi bat jartzeak ingurumen kalteak dituela, baina, kontutan eduki behar dugu, baita ere, instalazio guztiek dutela ingurumen kalte bat. Ez bakarrik ingurumen kalte zuzena jartzen duzun lekuan ze afekzio batzu ditu, baizik eta zuk instalazio hori jartzeko behar dituzun makineria eta bat lortzeko, horrek mehatzgintza eta abar dituelako atzean eta horrek ere inpaktua duelako. Baina baita ere inpaktu oso handia du ekologikoa baliabide fosilen erretzeak eta guztio dakingun bezala aldaketa klimatikoaren arrazoi nagusia hori da eta biodibertsitatearen galeraren arrazoi nagusia aldaketa klimatikoa da baita ere. Beraz, ikusi behar da alde batetik
lekuan leku zein den afekzioa, eta oraindik ez Statkraften eta ez beste hainbaten proiektuen ingurumen inpaktu azterketak ez daude, beraz goazen ikustera ea txosten hauek zer dioten, ze nolako kalte zehatzak egingo dituzten, eta ikusi dezagun ea egingo dituzten kalte horiek murrizteko ea neurri korrektore batzuk edo jarri daitezken, adibidez, aerosorgailuak mugitu, edo baxuagoa jarri, edo hainbat neurri egon daitezke, edo konpentsazio neurriak eta bar, baina gero baita ere, mesedez, guazen kalkuluak egitea, ea orokorrean, ekologikoki, zer den kaltegarriagoa, gaur egun dugun eredu energetikoa bera, edo transizio energetikoari bideratutako proiektuak ekarri ezaketen bestaldeko onura ekologikoak, ez da. Alderatuz beti ere, kontutan izan da, inpaktu ekologikoak egongo direla, eta energia orain arte ohituta gaude kanpotik ekarri, beraz kanpoan eragin ekologikoak egitea, eta etorkizunean energia gertutik gertura lortu beharko dugunez, energia iturri horiek eskuratzeko instalatu behar diren makinak eta abar egingo dituzten inpaktuak gure etxetatik gertuago egongo dira. Baina hori etorkizunean horrela izango dela esango nuke, edozein dela ere garapenerako aukeratzen ditugun ereduak eta tamainak. Eta energia berriztagarriez hitz egiten ari garela beste gakoetako bat edo beste kontuetako bat ere azpimargarria dena, ez? Edo galdera nagusienetako bat, ez? Ordezkatuko aldute erregai fosilen energia guzti hori, energia berriztagarriak? Ez, nik esango nuke ez, edo behintzat nik orain arte, eta azkeneko 10 urtetan uste dut jarraipen nahiko estua egin dudala honen inguruan dagoen literatura zientifiko guztiari, eta hor abaniko badago, espektatiba desberdina daude, nik uste dut energia fosilek azkeneko 100 urtetan eman diguten energia kopuruak eta energia itzulera tasak eta errendimendu energetikoa ordezkatzeko gaitasunik ez dutela izango energia berriztagarriek. Beraz, horrek ondorio oso handiak ditu, esan nahi dut, argi dago baliabide fosilak atzera utzi behar direla aldaketa klimatikoa eragiten dutelako alde batetik eta beste aldetik baliabide finitoak direlako eta noizbait bukatuko direlako. Hori argi izanik, kontu eduki behar dugu, etorkizunean gure mundua eta gure energia eta ekoizpen sistema energia berriztagarrietatik etorriko dela, baina askoz ere prestazio gutxiagokoa izango dela. Horretarako prestatu beharra daukagu, eta horregatik energia berriztagarrien edapenaz hitz egiten dugun bitartean, eta hitz egin behar dugu, eta edapen hori egin behar da, energia kontsumoen murrizketa handi batei buruz hitz egin behar dugu. Nolabait ere, etorkizunean gure metabolismo sozial eta ekonomikoa materialki eta energetikoki murriztu beharko da, desazkunde bat etorri beharko du, eremu hauetan, baina noraino iritsiko garen, hori oraindik ikusteke dago, ez da? Hemen hainbat efizientzia irabazi egon daitezke, baina, erdia, gaur egun dugun energia kopuruaren erdia baldin badaukagu 2050 urtean ere, kopuru erdi hori ere lortu beharko da, eta energia berriztagarrien bitartez egin beharko da. Eta gaur egun, kontsumitzen dugun energiaren erdia, energia berriztagarriekin lortzeko, energia berriztagarri asko instalatu behar da. Asko. Azken galdera ere, izan ere badakigu, baina eta berriro errepikatzen ari zaizkigu, negu gogorra datorrela, energiaren alorritik, pobrezia energetikoa areagotuko dela, besteak beste, eta bien bitartean Eusko Jaurlaritzak energia kontingentzia plana balantzen ari da, besteak beste fiskalitatea ere berrikusten, horren aldekoak zarete, zerga jaitzi erakastotzen ari delako Eusko Jaurlaritza? Nik uste dut, hemen arazo badagoela, ez da? Esan nahi dut, inflazioari lotuta etorri diren dirubilketaren igoera hoien inguruan korrekzio bat egin nahi balin bada, deflaktazio baten bitartez, egin daiteke, baina beti ere
kontutan hartzen baldin badegu deflaktazio hori modu progresiboan egiten dela. Hau da, renta, edo ez du inporta zea renta duzun berdina, osea, portzentei berdina jaitsiko dizut, azkenean hori neurri erregresioa da, eta azkenean diru gehien zeukana, diru gehiago aurreztuko du ogasunaren aurrean, eta hori erregresiboa da, ezta. Uste dut, hemen, reforma fiskal sakon bat inguruan hitz egin behar dela, urteak daramatzagoia meloi hori ireki behar dela, eta nolabait ere, orain, deflaktazioaren partxe honekin behin-behineko neurri bat edo soluzio bat jarri nahi baldin bada, gutxienez hori modu erregresiboan egitea, eta osea, modu progresibo bat egitea, hori gehien dutenak, neurri hauetatik onura gehienez izateko, ez da, baizik aldiz gutxiago dutenak, ez da. Uste dut, fiskalitatearekin, eztabaida oso handi bat dugula pendiente, eta energiari lotuta, uste dut baita ere, fiskalitate berdearen inguruan hainbat neurri hartu beharko genituzkela, beste leku batzuetan hartzen ari diren bezala, CO2 isuriekiko zergapetze batzuk ekarriz, eta baina hori garatzeko luze jongo ditzei guke. Beste egun batean helduko diogu gai horri. Mikel Otero, eskerrik asko beste behin, Hamaika Telebistan izateagatik. Bilduko legebiltzarkidea eta trantsizio energetikoko idazkaria. Nahi ezuen arte. Horren arte. Eta tarte baten ostean itzuliko gara, solasaldiari bide emateko, gaurkoan gurekin izango ditugu Jon Ansa eta Laitz Argandoña, orain arte. Teierin, ukotela biharrian nahiago dugu beitardi. Bai erreka pollita teierin, ta golfa biharrian nahiago dugu hemen. Zerratikote, orain pesitza, zerratikote, orain pesitza. Hemendikan botatzeko beharko dute haunitz bat. Hemendikan botatzeko beharko dute haunitz bat. Bai erreka pollita teierin, gukotela biharrian nahiago dugu beitardi. Bai erreka pollita teierin, ta golfa biharrian nahiago du hemen bizi. Zerratikote, orain pesitza, zerratikote, orain pesitza. Hemendikan botatzeko beharko dute haunitz bat. Hemendikan botatzeko beharko dute haunitz bat. Berriz barriz Arostegia biziri, zertako behar dute golfa. Arostegia biziri, makinak gandire ospa. Arostegia biziri, nekazari eta gaztia. Arostegia tokian. Arostegia biziri, eginen dugu kabian. Arostegia biziri, makinak gandire ospa. Arostegia biziri, zapikutara pesisa. Arostegia biziri.
Ez naiz erorikoarik eraikotzen. Herri guztiak gutaz hitz egiten. Beti nire saltzen nahi dudan egiten. Marko txiki horiek dute bustitzen. Eskutrapean, dotore, jokonetan irabazle. Nondik nator ez dakite, festan gogor diru irabazten. Eskutrapean, dotore, jokonetan irabazle. Nondik nator ez dakite, festan gogor diru irabazten. Aldugu moduan baino urrerakoan, legez kanpo zauden erekin bazoan. Edugu pentsatzen ta gero malkoan, zurekin jarraitzeko baditu gogoan. Zeuren eska mugitzen, zuzenean nik festan abesten. Zunitaz gezkitz egiten, bitartan ni diru irabazten. Euskotrapean RG, hemen nago berriz lortu arte. Gure garaia dela diote, internacional como el café. Ez naiz erorikoarik eraikotzen. Herri guztiak gutaz hitz egiten. Beti nire saltzen nahi dudan egiten. Marko txiki horiek dute bustitzen. Euskotrapean, dotore, jokonetan irabazle. Nondik nator ez dakite, festan gogor diru irabazten. Euskotrapean, dotore, jokonetan irabazle. Nondik nator ez dakite, festan gogor diru irabazten. Aldugu moduan baino urrerakoan, legez kanpo zauden erekin bazoan. Edugu pentsatzen ta gero malkoan, zurekin jarraitzeko baditu gogoan.
Lagunero lege solasaldiari ekingo diogu, horretarako gaurko solaskideak ditugu alde batetik Alaitzar Gandoña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta Jon Antza ere gurekin, eguerdion. Bueno, bai. Beno, gaurkoan 7 hilabete bete dira, Pablo González Euskal Kazetaria Polonian atxilotu eta inkomunikatu zutenetik, 7 hilabete bertan aipatu bezala inkomunikaturik, epaiketareko datarik gabe, inongo frogarik aurkeztu gabe, publikoki behintzat, eta gainera atzokoan, berriro ere jakin genuen Poloniako justiziak atzera bota zuela espetxearen luzaldiaren horren jarritako helegitea, beraz luzatuko zaiola berriro ere espetxealdi hori. Puntu honetara helduta, ez? Hainbat eta hainbat hilabete igarota, ez? Ez dakit nola ikusten duzuen gertatzen ari den guzti hori. Orain ikusten dudana da hori dinot komunikabide batzuk beraien babesa aurkeztu dutela, bai sindikatuek, ez? Baina nik falta botatzen dudana da instituzioen babesa eta instituzioen presioa. Azken finean olako krisialde batean eta egudetan ere, oso garrantzitsua da prentsa askatasuna eta argi dago ez dagoela bermatzen eta nik uste dute hori da igual kezkagarriena, ez? Bai, eta galdera da, Polonia eta Europako 5. ekonomia, 5. herrialdea, eta galdera da, ze baldintza bete behar dira Europar Batasuneko kide izateko, ezta? Eta Europako eskubideen kartak irakurtzen baldin badira, eta ez hori bakarrik, bai, diskursoak eta ikusten baldin badira, kontraesan ikaragarrian sartzen da, teorian Europar Batasunak defenditzen dituen baloreekin, baina gauza gutxitaz harrituko gara, adibidez, Alemaniako lehen ministroa Saudi Arabiara joaten denean gasaren bila, eta ondoren paraleloki giza eskubideen alde hitz egiten denean, ezta. Pablo, aipatu duzu hemen, Pablo Gonzálezena presio politikoena eta bar, ez dago presio politikorik, ez dago, ez da garrantzitsua, eta ez da garrantzitsua Pablo González, motibo batean, Pablo González, kasetari independente bat delako. Eta independentea. Ez da esaten ere bezala susmagarria Errusiako erregimenaren aldekoa ez delako. Ni egon naiz pare bat aldiz berekin, eta da persona bat bere iritziak dituena, baina batez ere profesionala. Eta ematen diguna informazio independente bat, gustatu edo ez. Eta horregatik dago kartzelan, ez dago beste motiborek. Instituzio ez ari zaretela, gogoratuko dugu ez duela hilabete batzuk Pedro Sánchez Espainiar gobernuburua Poloniara egin zuela bidaia, bertan agintariekin bildu zela eta alde batetik ez dioen bitartean ez Pablo Gonzálezen askatasunaren alde badagoela lanean, azkenean ikusi zen ez Poloniaren alde lerrokatu zela nolabait. Azkenean da borondate politikoa eta argi dago ez dagoela, ez? Eta gainera nik uste dute nabaritzen dela ze garrantzitsua den hori prentsa askatasuna, ze krisi bat dagoenean edo arazo bat dagoenean da lehenengo gauza murrizten da, ikusten ari gara Iranen edo lan, nola interneta, ez? Erabiltzeko eskubidea murrizten ari dela. Orduan, nik uste dute bai presio soziala sentituko duela, baina presio instituzionala da momentu honetan garrantzitsuena, ze dago estatuen joko batean. Eta nik uste dute hori da igual jendea aldarrikatu behar duena, eskatu gure instituzionei mesede zerbait egiteko, ze onartezina dela. Eta dagoen egoeran, ez, aipatu dugu, epaiketarik datarik gabe, frogarik aurkeztu gabe, 7 hilabete dagoeneko, ez, behin eta berriro luzatzen diotela, behin-behineko espezialdi hori, behin eta berriro, ez, Jonek aipatu duen bezala, giza eskubideen aurkako ekintzak diren honetan, Estrasburgora ere jo du Pablo Gonzálezek, ez dakit horren inguruan zerbait espero duzuen, badakigu bestaldetik ere nahiko motela dela, ez, justizia. Eta gero, persona bat, babes, inongo talde handiren babesik ez duena, botererik ez daukana, dirurik ez daukana, hori azkenean Pablo González, egiten ari dena lan bat, oso gutxik egiten duten eta oso gutxi estimatua dagoena boterearen aldetik, horrelako persona batek oso aukera gutxi ditu Europako, hori bigarren maila, zer da Pablo González? Momentu honetan Poloniak dagoen gatazka mundial honetan suposatzen duenarekin konparatuta. Eta Poloniarekin horretzen mazenate duela gutxi Europar Batasunak zigor batzu jarri nahi zizkion, giza eskubideak ez zituelako betetzen, abortuaren legeak atzera botan ez zituelako eta bar, hori guztia ahaztu egin da, interes politiko konkretu batzu delako, Polonia dagoelako kokatua, politikoki eta geografikoki oso eremu estrategikoan.
Orduan, da, Pablo González eta gu, oza, bere alde dauden herritarrak eta mugitzen direnak, versus sistema politiko erraldoi bat, ezta? Oso zaila da, baina etxi ez da egin behar, ezta? Bai, gainera oso komentatu duzuna, ara heltzeko, Estrasburgora heltzeko, beti denbora behar da, eta denbora suposatuko duen izango da dirua. Eta ez badago dirurik, eta ez badago hori sare sozial bat hori babesteko, oso zaila izango da. Gaur, zuzen ere, gurekin daukagu pataiaren beste alboan, Oianak Goiriena, Pablo Gonzálezen bikotea. Eguerdion, kaixo Oiana, zer moduz zaudete, eta zer moduz dago bera ere? Gu, betiko antzi neusten, eta honek eskaitxo atrapa esustien, orduan, antzera, eta bera, dakigunetik, egunetik egunera animoz eta baju hau. Normala da modu. Kezkatuta zaudete bere osasun egoeragatik, izan ere dagoeneko 7 hilabete luze dira, inkomunikatuta, esan duzue, gutxitan esan duzuela berarekin kontaktuan izateko aukera hori, gutun bidez, gainera atzerapenekin datoztera, mentalki batez ere ez, baina fizikoki ere nola dago bera? Fizikoki uste gu ondo dauela, konsulek ikusi ban pasadan azteko eguenien, eta fizikoki ondo topau ban piso asko galdute, eta, dino, igual, gehiago bezanbiko lekela, baina ez da utxarto. Gure arduri da, buruz zelan dauen, animoz, 7 hilabete inoaz berbain bari, bakarrik konsulaz, bost bidar, eta gero bertako abogauaz, ondo ezin lehiagon. Eta 23 ordu, egunin 23 ordu, zelda barrun, ordu bete bakarrik kanpora urteteko, patizo txiki baten, ondo, seguru ez dauela. Noiz izan da, berarekin bere berri izan duzun azken aldia? Pasadan hastien, ostegunien zunzan hori konsule, eta barikuen konta oskun, berak zelan topauan, hori izen zan azkanen gue. Aipatu dugu, ez da, dagoeneko 7 hilabete direla, baina ez da denbora nahikoa izan, mintzat publikoki edo frogak aurkezteko, ez? Zergaitik orduan espezialdia gainera birritan luzatu dioten honetan, ez? Zenolako azalpena aurkitzen diozu gertatzen ari denari? Asko pentsau gorren ganin, ez dugu ondo ulertzen geupe, baina ustegune da, ez teko elez frogarik, ondoratu nahi da bela, firmau deizen, euren nahi da bela. Aipatu dugu baita ere Estrasburgora jo duzuela, bertan itxaropena duzue? Ni pentsatu eta arrazoie emongo deuela Estrasburgok, nabarmena da beran eskubide urraketa, eta azken baten hori da salatzen dana. Pasaten dana da Estrasburgok denpori bideuela erantzuten, eta hori ez dakigu noiz helduko da, ez dugu espero epe laburrien erantzun jasoterik. Baina guk ustegu behintzet erantzune positibo izango dela. Mai honetan ere aipatu dugu, ez da, babes soziala baduela Pablok, euskal kazetariak ere zuzendariak batu direla horretan, baina instituzioen aldetik zein irudikapen duzu? Denolakoa da harremana Eusko Jaurlaritzarekin alde batetik eta Espainiako gobernuarekin bestaldetik? Kanpo arazoetarako Eusko Jaurlaritzako kanpo arazoetarako idazkaritzaz badeko harremana, detxuten doztie, da batez be, galdetzeko jaselan gauzen, esateko euren aldeti badabizela aldaben guztiz eitzen, gero ez da igual ikusi, ze eitzen dauen Eusko Jaurlaritza, euren eskumena bezta, kanpo harremana, baina, badauz hor, da euren babesa bai sentiten gu. Espainiako instituzioen aldetik nik nok dei bakar bat besto jaso, konsulaz bai badeko harremana, eta konsule da Espainiako gobernuko ordezkarizetako bat, baina, konsule maia funtzionario maian kokatzen da, ez da administrazio maian. Eta hemen bai falta dotelanik, igual maia politikotik, dei bat, harreman bat eukitzi Espainiako ministeritzetik edo Espainiako gobernuaz, eta hori ez dugu jaso. Espainiako gobernutik jaso dugun bakarra da euren adierazpena, esanez, badeko babes konsularra, eta eskertzen dabela Polonian lankidetza. Orduan, espero gendune, baina satizegitzi hau da jasoten gabizena. Nik eskertuko neke, zikeren azalpen bitxo hause gabi zeitzen, edo bide honetatik goiez, edo hause da dauena, baina ez haue isiltasun absolutue.
Ez dut entzuten. Oin bai. Bai, barkatu. Uste duzu isiltasun hori denboran luze irango duela, ala noizbait egoera aldatuko ote da? Nik espero dut aldatuti, Bai, eta, berandu baino goizago espero dut. Izan da dila. Oianago Iriena, ezkerrik asko beste behin gurean izateagatik eta animo. Zeu ere, eskerrik asko. Entzun duzu, hori da egoera, ez? Eta hori eslatzen den baita ere instituzioetan, Oianak esan duen bezala, ez? Hori izango litzateke, ezke bestela korapioa nola aldatuko, nola... Bai, gainean nik uste dut batzutan hori komunikabideek foko aldatzen dute hori egunerokotasunagatik, ez? Orduan, igual momentu batean bai egun zen nahiko mai gainean gaia, baina eta nik horrek eskatzen nau, azken finean pertsona da hor dagoena, ez? Dinot, eta nik uste dut egoera oso larrian dagoela eta lusatu aldala. Ikusten ari gara, lusatzen ari dala. Ikusiko dugu, hemendik aurrera ea zer gertatzen den. Dena den eta gerraren testu inguruaz ari garela ere, beste gai bat ere jorratu behar dugu, badakizue azken egunotan Ukrainian Donbas, Zaporizhia eta Kherson erreferendumak egin direla, eta hori segin bitartean ere beste gauza bat ere gertatu dela, nahiko arraro izan dena, eta ez dakiguna oraindik ere zehazki ez, zer izan den, Errusiako bigazbidetan eta aldi berean gasi ezak izan direlako, sabotaia hitz egiten duenik ere bada. Jon, zuri, zer uste duzu gertatu dela? Zer nolako irakurketa egiten duzu? Zer nolako kutsu hartzen diozu? Bai, gertatu dira ia 3 atentatu ia aldi berean, egun klabe batean, data konkretu batean, gertatu dira, eta ondorio konkretu batzuekin, hori ez du edonork egiten. Edonork ez dauka gaitasuna era horretako atentatu bat egiteko. Suediak eta Danimarkak egon hartu dute atentatu bat izan dela, atentatuak izan direla, eta hori egiteko gaitasuna ez dauka edonork. Beraz, horren atzean estatu bat dago, estatu indartsu bat, edonork ezin du hori egin, ezta? Hortik aurrera, hasten dira hipotesiak, azpiegitura hori norena da. Ze herrialde daude azpiegitura horretan sartuta. Errusia berazen, Alemania dago, Holanda dago, eta bar. Orduan, horrek suposatzen du guztiak batuta, alegia, zuk aipatu duzun erreferendumen kontuak da, anexio, Errusian aldetik anexio horiek egiteak, atentatu honek eta datorkigun guztiak suposatzen du gatazkaren eskalatze bat. Goaz, gatazkaren eskalatze batera, eta hortik aurrera, hasi bergera pentsatzen, eskalatze hori nork nahi duen, zerratik nahi duen, eta ondorioak zein dira. Eta hemen badaramagu denbora esaten, gerra hasi aurretik esaten, eskalatze horrek nora eraman gaitzakeen, eta ez dut ikusten motibo bakar bat, Europako herritarrontzat ona izan daitekeena eskalatze hori. Bakar bat ere. Zen esaten digute hori dela, sakrifizio bat egin behar dugula, ezakit giza eskubideen eta barren alde. Ni pres nago sakrifizio asko egiteko giza eskubideen alde, ezakit zen bateraino, ez naiz heroi bat ere ez, baina pres gaude, baina hemen gertatzen ari dena beste zerbait da. Hemen gertatzen ari dena, botere borroka bat, errekursoen bilaketa bat, eta honek ez dauka zerikusirik, hau da interesen joko bat, interesen gerra bat, eta ez dauka zerikusirik jendearen ongizatearekin, askatasun demokratikoekin, eta Pabloren kasua orantxe ikusi dugu, baina askoz gehiago aztertu dezakegu. Beraz, iruditzen zait, Europak hausnarketa oso serio bat egin behar duela, zergatik bere burua, ari den kaltetzen modu honetan. Edo Europako ze elitea ari den hor erabakiak hartzen, zeren herritarra ez digute galdetu. Bai, izan ere badirudi ez, agintariek esaten dutenaren arira eta hartzen ari diren neurrien arira ez, etorriko dena ekidi ezina dela ez, eta testu ingurua ere ekidi ezina dela. Bide diplomatikoa badirudi ere bertan bera gelditu dela guztiz, ez dakite gauza utopikoa balitz bezala, nola ikusten duzu egoera
alaitz. Nik berak esaten duena nik susmatzen du, azken finean batzutan hitz egiten dugu estatuei buruz, baina hor oligopolio batzuk daude eta beraien presioan zen ari da orokorrean dinote eta batez ere energiaren kudeak hitz egiten dugunean. Eta gero, lehen komentatu dana, nik uste dut bai komunikabideen fokoa alde batetik bestera joaten da, nik uste dut hori eskubide asko dauz pikutara eramaten, pila bat, eta horri buruz ez da asko hitz egiten, eta egiten duguna da beste leku batera begiratu, ez? Eta zuk aipatu duzuna, nik uste dut mundu mailan hainbat egoera larriagoak dauz, ez dut esaten hor ez dagoela baizik eta hainbat tokitan badauzela, baina interesak ez dira berdinak, eta orduan ez gara sartzen, gara esaten nahi naiz Europar batasuna ez da hor sartzen. Orduan kezkagarria ikusten dut, eta berak komentatu duena, nik uste dut ibilbidea ikusten ari garela, nik uste dut nora goazela beldurtzekoa da, pairatuko dugunok izango gara gu geu, eta hori argi dago, erabakiak batzuk hartzen dituzte, baina gero ondorioak gu jasoko ditugu, oso arriskutsa izan daiteke, eta alde batetik hori komentatu dana, zalantza gehiago sortzen denean presioak igoera egongo direla, baina beste arrisku batzuk nik ikusten ditut bai mundu mailakoak eta dira oso arriskutsuak, eta nik uste dut edo gelditzen gara eta erabaki sakonak hartzen ditugu edo pikutara goaz guztiok. Interes horien aldetik ez, eta mundua botere mailatik aldatzen ari den ikuspuntutik, zein alternatiba edo zein bide gelditzen zaizkigu, Jon, Europa mailan mintzat? Bai, egia da, behartuta gaude ikuspegi global bat edukitzera. Hemen gertatzen ari denaren esplikazioa globala da. Eta potentzia handien arteko mundu mailako gatazka bat, eta hor gaudegu. Eta horren, Europaren erabakietako bat, eta Europarrona da, ze paper jokatu nahi dugun, zer izan nahi dugun. Ez? Jakina ez digute inoz galdetu, eta ez digute utziko erabakitzen. Hori da. Oso zera gogor jartzen ari gara horren, oso ezkor, baina ez digute utziko erabakitzen. Baina, nik uste, herritarrek indarra egin barutela, ez parkatuko badaukagu zer esana hemen, eta ahotsa altxatu nahi dugu eta hitz egin nahi dugu. Zerratik, ez balin bada hori modu kakotxartean baikorrago batean bideratzen, alegia, segurtasun esparru bat sortzen Europan, segurtasun, defentsari dagokionean, baina ongizate estatuari dagokionean, bestelako elementu, hori ez balin badegu sortzen, aurreko batean hemen ere komentatzen genuen bezala, sortzen direlako bestelako mugimendu ezkorrago batzuk. Eta horren zer gertatzen du, ikusten ari gara herrialdez herrialde eta eskualdez eskualde, zein ari diren gizartea mobilizatzen. Ze balore dituzten alderdiak, ze politikak ari diren irabazten, eta hori da beste ondorioetako bat. Hori da beste ondorio larrietako bat, ze gizarteari ez diozunean beste aukera ikusten, aldaketa baikorren alde egon daiteken jendeak etxean gelditzen da, ez da botoa ematera joaten, ez da eta haserre daudenak edo ezkor daudenak eta badaukaten zer babestua, eta hori da gertatu dakiguken gauzarik okerrena, beraz, alternatibak egon badaude, ez du ematen esaten ari garen da, eta gero, alternatibak egon badaude, baina niretzat pasatzen dira herritarrak mugitzen hastetik beste klabe batzuetan, ezta? Igual pixkat idealista naiz, baina, bueno. Hori izan daiteke ere arazo, ez? Idealistatzat hartzea hori, eta bertan bera ustea mobilizazioaren beharraren ideia, edota ezkerrak, edota beste ideia batzuk indartzaren ideiak, ez? Idealistatzat hartzen da ere armak ez bidaltzearen ideia hori, agian berreskuratu beharko litzateke, ez dakit alaitz, nola ikusten duzu jendartean, ez? Aldartea ikusi dugu baita ere Italian gertatu berri dena, Jonek aipatutakoaren hildotik, ez da, zen nolako gorakada izaten ari duen ultraeskuinak, nola monopolizatzen ari den nola baiteko azterre hori, zein da alternatiba edo nola egin kontrapisua, ez? Hori izango da, hemendik aurrerako erronketako nagusetako bat. Bai, nik uste dute garrantzitsuena dena da hori mobilizatzea. Azkenean suposatzen da hori da gure tresna bakarra. Boto emotea azken finean gelditzen da oso ez dakit nola esan.
ez dugu debalde egiten, baina batzutan gogoratu beharko genuke zeintzuk izan diren hori instituzioan dauzen alderdien erabakiak botoa ematerakoan, baina batzutan jendea ez du bozkatzen horren arabera. Orduan nik uste dut beste tresna daukaguna da mobilizatzea, eta nik uste dut hori egiten dugula, nik uste dut hori zabaldu egin beharko dela, beste garai batea jendea irten da hori gudaren kontrakoa, otaren kontra, sartzearen kontra, nik uste dut ereduak euki ditugula, edo adibideak euki ditugula, eta gaur ere egon da mobilizazioa hori Ukraina eta Rusiaren hildotik, ez dakit 11:30 egon dela gaur goizean, zenbat jende joaten da, hori da kezkatzen gaituena, eta zela mobilizatu jendea, batzutan kostatzen zaigu, gure oinarriko gauzeak aldarrikatzeko irtetzea kalera, olako gauzak ikusten ditugunez hain urrun, uste dut zailagoa dela, eta igual adibide ez dakit hurbilagoak aurkeztu beharko genituzke jendeari ulertu alizateko hau guztion arazoa dela, eta azkenean irtenbidea guztion artean lortu behar dugula. Zelan egin oso zaila ikusten dut. Bai, agian ere askotan informazioaren aldetik ez, edo komunikatzerako orduan testu ingurua ez delako behar beste azpimarratzen ez, ze azken finean naiz eta urruneko gauzak diruditen ondorioak eta sakonean badira, eta pairatzen ditugu hemen ere ez? Bai, ari gara jadanik ez da pairatzen, eta importantea ulertzea, iritsi gerala puntu honetara, politika jakin batzuk egin direlako, eta orain nahi da politika horiekin jarraitu. Eta esaten digute soluzioa dela politika horiekin jarraitzea, ez da? Begibistakoa da, Ukrainiar herriarekiko simpatia bat eta elkartasun bat, nik uste dut denok sentitzen dugula, nik uste dut inor ezagutzen hori ez duenik sentitzen, eta ez duenik sentitu momentu batean ere horren alde zerbait egin beharra, ez da? Baina esaten dizutena da, hori pak berean joan behar dela NATOk eta hauek egin nahi duten horrekin, ez da? Eta, karo, esaten duena, nik ez dut paka hartzen, nik hartzen dut Ukrainiar herriarekiko eta herritarrekiko elkartasuna eta ingo dut aldean guztia horren alde, baina liberean ez dut bat egiten beste politika hauekin eta gauzak egiteko modu honekin, ez da? Hori egiten duena, seinalatzen ari gara. Seinalatzen ari gara. Eta esaten ari gara, edo batakin, edo bestearekin. Egon behar dugula. Eta, karo, batarekin gaude, gustatu ala ez, ez da? Eta horren ondoriak dira, hemen oso ondo aipatu eta laburtu direnak. Azkenean, gure espazioa ahuldu egiten da, ahuldu egiten gara, Europa moduan, beste batzuk indar daitezen. Ze horrela da, hori da azkenean gertatzen ari dena, ez da? Eta niretzat larriena da, Pablo Gonzálezena bezalako ahotsa isiltzea, baina azkenean guztion ahotsak isiltzen dituzte, ez da? Eskerrak 11 telebistan itzegin dezakegun. Beno, aldartez aldatuko dugu, gaia ere aldatuko dugu, eta bitxikeri bat, bati buruz arituko gara. Ez dakizuen, Durangoren eta Uruguaiko hiriburuaren arteko lotura historikoak izan direla. Bazen egiten hori? Ez, nik irakurri dudanean esan dut, aitu. Ez, baina sinisten dut. Sinisten duzu, ez da, badira, hain zuzen ere Durangar batek Montevideo hiria sortu zuenetako bat izan zen, eta lotura historiko horiek berriro ere berreskuratzea lortu dute, baita ere Pepe Mujika bidali du bideo bat, imagarrastatxu Durangoko alkateari, eta lotura horiek ere berreskuratu nahi dituzte, eta elkarlaguntza eta elkarlanean aritu zer iruditzen zaizue? Nik uste dut beti izango da positiboa, ez? Elkarlana sortzea, eta agian zabaldu beharko zen gehiago, eta Rusiaekin eta beste herrialdeekin egoteko olako elkarlana, ze azkenean batzutan gelditzen gara gure antzeko diren kulturarekin, eta igual beste batzuk ezagututa holan beldurrak enduko genuke, eta batzutan nik uste dute beldurrak ez dakit, sortzen zaizkigun beste beldur batzuk, ez? Ezaguna ez dena beldurtzen gaitu. Orduan igual, olako zenidetza egongo balitz hainbat herrialdekin, igual ez legoke egongo hainbeste
empatia gutxi edo. Así que bai, niri positiboki hartzen dut. Bai, badugu horren gaineko informazioa, bideoa ere, entzungo dugu jarraian horixe osatzeko. Denborak aurrera egiten du, eta gaur egunean ez ditugu 18. mendeko balore berberak. Horregaitik, kolonialismo hartako baloreekin baino nahiago genuke gaur egungo Durango eta Durangarren elkartasun, maitasun, abegi eta kontzientzia kritiko eramaten badituzue Montevideora. Entendemos prioritario y entendemos fundamental este convenio, este acuerdo de cooperación, porque nuestros antecesores, ya de siglos pasados, como por ejemplo Bruno Mauricio de Zavala, nos unieron en el vínculo histórico. Y nosotras y nosotros tenemos el deber de seguir fortaleciendo ese vínculo histórico. Queridos vascos, gracias por su cultura, gracias por los oficios que nos trajeron, gracias por la testarudez en el campo del trabajo. Aprendimos a hacer vino a partir de un vasco empecinado. Aprendimos 1000 oficios, a hacer hornos, a coser ladrillos, los oficios de carpintería y de herrería. Todos tienen un rastro de inmigrantes vascos que peleando por su pan sembraron conocimiento en esta nuestra América. Durangoko eta Montevideoaren arteko lankidetza hori sinatuta, nik behintzat orain arte ez nuen inoiz horrelakorik ikusi, ez dakizuek, Euskal Herrian, ez dakit, agian ziankit duzuna da, baina horixe, eta gainera ima garrastatzuk ez, Durangoko alkateak esaten zuenaren arira, ez, dekolonialitatea ere kontuan hartuta, ez? Egian, Montevideoan ez nahiz izan, Buenos Airesen bai, eta Argentinan bai, baina egia da, bai Uruguai eta bai Argentina direla, Latinoamerika osoan segurazki Europar gizartaren antza handiena daukatenak, ezta? Eta bai konposizio soziala eta soziologiko oran hor, euskaldun asko aurkitzen dira, euskaldun batzuk ez dira edo bere egin duten ez arrotzeko moduko inondik ere, eta ez duela 200 urte bakar, ez gaur egun ere, ez horrela da, hor deneti dago, baina gero baditugu Mujika bezalako adibide nolabait maitatuagoak, ezta? Hor ere argilunak eta izango dira seguro, baina niri Durangoko alkate entzun dudanean gogoa sartu zen Montevideo bisitatzera joateko, eta badaki euskaldunak oso maitatua garela Uruguai, hori egia da, hori entzuna daukat. Ni espero duana da, hori, olako zenidetzaekin lortzea migranteak ongitorriak izatea hemen. Erresten baldin badu hori, izango zen, maitatua, hori bai. Uruguai alde batera utzi, gurera etorriko gara berriro ere, ez dakit, tabakoa adiktoak zareten zuek? Adikzioa hitz egiten edo tabakoa erratzen duzuen, edo erre izan duzuen? Bainek erre izan dut, bai. Eta, egun batetik bestera utzi nuen, eta, nik uste ez gera hasiko sermoia. Sermoiik ez, baina... Jendeari baina hobea bizitza tabakori gabe, tabakoarekin baino, hori nire kasua mentzat, ez dakit. Bai, nik ez dut erretzen, nera behan bai, baina oso gitzi. Zitzaidan kostatu. Gauza da, Europako batzordeak aztertuko duela proposamen bat, eta hori da 2010-etik aurrera ez, 18 urte betetzen dituztenei, 2028-etik aurrera zuzen, tabakorik ez erostea debekatzearena, ez? Tabakoa erostea debekatzearena. Ez dakitzuk, 18 urterekin nola ikusiko zenukeen, ez? Proposamen hori. Ez dizut esango zera dinekin genuen, ongi dago, debekatzea da, geratzena debekuak bere horretan eta bakarrik hori ez doala inora, ez erikusia okalako bizi estiloarekin, hor bere gorputza zaintzearekin, besteak zaintzearekin, gauza asko daude horren atzean. Debekuak bere horretan eta bakarrik,
askotan da gonbidapen bat egiteko. Egin behar ez dena egiteko, hori bakarrik egiten baldin bada. Eta ikusten ari gara, ez, beste drogekin ere gertatzen ari dena, debekua bai, baina horrek ez duzen jendea kontsumitzea gusten duenik, eta merkatu beltzera joatea, ez, hori gertatu daiteke arrisku horietako bat da. Hori da nirik eskatzen dauena, zerbait debekatzen duzunean, lehenengo eta eta kargarriagoa egiten da batzutan, eta beste aldetik hori azpi merkatuan sartzen gara, eta horrek daukan ondoriekin, esan nahi dut, eta hori bai arriskutsua ikusten dut. Gero ez dudala ulertzen, zergatik muga ipini dutela hor, ez dakit ze irizpidekin egin dutela, eta gero berak komentatu duena, egon direla pausu txikia ez kontsumitzeko leku itxietan, ikusi egin dugu nola suposatzen da tabako erretzea plazer bat dela, eta ikusi ditu gain bat jende euribipean horre erretzen zezin dute beraien bulegoetan edo hain bat tokitan. Gero nik uste dut Katalunian hori egin dutela beste proposamen bat ez erretzeko ez terrazetan, hori pandemia garaian bizi izan dugu. Ez dakite izan dela eskolen aurrean, eta markesinetan edolako zehose, proba bat egingo dute. Eta gero, mahai gainean ipintzeko, estatu negozio bat denez, zelan hartuko duten, suposatzen da, irakurri duenaren arabera, 200 piku estanko berria sortzeko daimena aurkeztuko dute, eta honekin batera, ez dakit zer esango duen, estatua deko oligopolioa eta jakingo dugu zein izango da bereien lehentasuna. Galderazko mahai gainean, proposamena besterik ez da behin momentuz, aztertzen ari direla, aipatu dugu, baina dena den kalera atera nahi izan gara, herritarrei ere galdera berbera egiteko, azter iruditzen zaien, 18 urtetik aurrerakoei, edo 18 horixe, tabakoa saltzearen debekatzearen gainean. Herritarren ekimen batek abian jarri nahi du 2028tik aurrera Europar Batasunak tabakoa erosteko gutxieneko adina urtero igotzea. Ekimen honen helburua da tabakori gabeko Europarren lehen belaunaldia lortzea eta gero ondorengo belaunaldiak etorriko lirateke Espainiako no fumadores eta Europako beste elkarte batzuk bultzatutako proposamenaren arabera. Beraz, 2009an jaiotakoak izango aldira tabakoa erosten azkenak. Iruditzen zait, galaztea oso ondo dabla, gazteek eta bestentzat galaztea denantzat hobea da. Netzat nik ez dut erretzen, leheno erretzen nu, baina iruditzen erretzea absurdoa dela gauz bat. Eta ni iruditzen, hori inbertzela bate bestei esan da tabakoa absurdoa dela. Eta nikotina eta bestea eta engantzatu itizu eskenen, baina galaztea oso ondo iruditzen. Bueno, ni oso erretzailea izan naiz urte askotan eta oso dependentzia handia da eta orain kanpotik ikusten konturatzen naiz menpekotasunarik ez dira ezertarako balio. Eta horren kontra gauzak egiten badira, primeran. Bai, dudi bare gaina. Bai, dudarik gabe. Oso ondo, porque ondartzatan beti erretzeuna, beti ondarazpin sartzeu, eta hori dena itxasua beti joa gero, azkenen bat, eta ni iruditzait oso ondo. Mendin da lekustan pixkoat limitazioi, baina oso zea da hori, esan ege hori hola denak hola pentsatzea kierri zailea baina. Eske hondakinak botatzen dira horretzean, orduan eta kalte egiten dute, orduan nire iritzia da zenbat eta leku gutxietan erretzea hobe izango litzatekeela. Urtarrian ekingo diote Europan sinadura bilketari eta beraz ikusi beharko zertan gelditzen den proiektua.
Bildu ditugunak agian ere gazteenen ahotsa, ez, faltako zen, ez, zer pentsatzen duten beraiek, ez dena den, uste duzue belaunaldi aldaketa honekin batera, kultura aldaketa bat ere ematen ari dela tabakoari buruz, ez, aspaldian zineman eta tabakoaren industriari sortu zenean, ez, zenolako mezuak bidaltzen ziren, zein adjetiboekin edo zein kontzeptuekin, ez, lotu nahi zen tabakoa erretzea, baina orain hori aldatzen ari da, ez? Hori sentsazio hori baduzue? Bai, nik uste dut, nik gaztetxo izango banintz, ez nuke egia esango horrelako inkesta batean, horren ez dakit beraien iritzea, oso importantea jakitea, ez dakit nola enteratu daitezken pentsatzen dutena. Bueno, eta tabakoaren inguruko jarrerak, nik uste politikak egin direnak, ez dakite behar bezain eraginkorra diren, hori adituek esango dute, baina zerbait aldatu dela ukaezina da, ezta? Tabakoa hemen epatu, tabakoa negozio ikaragarri bat da, eta askotan, estatu batuetatik dator, eta estatu batuetan badaude lobby oso garrantzitsuak, eta tabakoaren industriaren aldekoak direnak, eta ateratzen dituztenak ikerketa oso zientifikoak esaten tabakoak ez du kalterik egiten, eta hau plazer bada, ezta? Hor aldatu zen gauzetako bat izan zen, lehen tabakoa zela gizonen kontua, eta hor hasi ziren egiten kanpaina propioak emakumeak ere erretzen has zitezen, ez? Nolabait emakumeen askatasunaren, ez? Erretzeak askatasunarekin lotu eta empoderamenduarekin lotzea, eta beraz oso bihurria eta makurra izan daiteke publizitatearen mundu hori, ezta? Jarreretan eragiten duen publizitatearen mundu hori, baina nik uste dut agian gaur egungo gazteek, ez dakite, igual oso oker nago, oso gutxiago erretzen dutela, baina ez dakit. Agian aldaketa ere eman da, ez, tabako kajetilla industrial horietatik liatzeko ora, ez, agian ekologikoagoa izan daitekeena, ez, gutxiago kurtzatzen duena, bada ere esaten duenik ez dela hain kaltegarria ikusi beharko litzateke, ez, ikerketek zer dioten zehazki, ez, tabako horren inguruan, ez, baina horixek diera, ez, kalean bintzaten zuten diren gauzetako batzuk. Nire gustatuko litzaidake jakitea, debekoarekin batera egongo direla laguntzak ez usteko edo dana alakoa. Horre egongo dira arazo larriak, egun batetik bestera, esaten dut 18 urtetik aurrera, baina jendea hasten da lehenago. Orduan, nik uste dute realitate hori kontutan eduki behar dugu eta lagundu behar dugu jendea usteko. Eta ez dakite hori kontutan edukiko dute. Eta osasun arazoa izateaz gain ere, aipatu dute baita ere herritarrek kale inkestan, zenolako hondakinak, ez, kolila horiek zen punturaino, ez, baldintzatzen ari diren, ekosistema guztiak eta ingurumena, ez, ikusten besterik ez dago hondartzan, ez, zenolako, zera, zabortegia, bihurtu den. Horre zigarro ekologikoak asmatuko dituzte, zuk esan duzun moduan, eta hori gutxiago kutsatzen dutenak, baina azkenean kutsatu egiten dutenak. Ez dakite, zuek dena den tabakoaren debate honetan, pertsonalki, ez, zer iruditzen zaizue jendeak esaterako, ez? Aipatu duzu Katalunian neurriak hartu direla markezinetan eta beste hainbat tokitan ez erretzeko debeku hori ezarrita, geroz eta eremu gutxiagotan erretzen hobeto sentituko zinateke, ala ez zaizue inporta? Erretzen ez dugunok. Erretzen ez duzuenok, bai. A ber, nik uste dut nik uste dut ez dakit, nik ez dudan ez erretzen, askotan honi buruz hitz egitea, arraro egiten zait. Umeen aurrean egitea, eta gainera jakinda, kutsadagarria izan aldela, hor murrizketa batzuk egotea, ondo iruditzen zait, hori. Igual ikastetxeetako sarreretan erretzea edo terraza batean, ondokoak ez molestatzeko, hor bai ikusten dut. Baina, klaro, gero ikusten dira olako leku itxi, ez dakit aeroportuetan eta olakoetan, ematen dute fumadero de crack, danak txita eta holan edo kontzertuetan, bebai batzutan badauze egune batzuk erretzeko, horrek ere, ez dakit nik oso lagungarriak esango dire. Ez da egon badago, ez? COVID garaian ere ikusi genuelako, ez? Aerosolak zirela eta nola debekatu nahi izan zuten terrazetan ere erretzea eta horrek arrabotza sortu zuela, ez, Jon? Bai, eta orduan ikusi zen, eta berak esan duen bezala, aeroportuetan ikusten den kaiola
horietan ikusten da ez, benetan. Eta nik hori ikusten dudanean, etorri da, adikzioaren adibidea, ez? Esan lehen aipatu duzu, plazerrarekin lotu, heldutasunarekin, askatasunarekin, hori balore positiboak dira, baina orain ikusten da, oso modu negatiboan ikusten dela, ez? Benetan atzean dagoen tabakoaren arpegia dela adikzio bat. Ni batez ere hori, euripean, nolan, langileak, hor, esaten duzu, ez dakite gozatzen ari zaren, edo... Hori ez dut zer ikusirik gozamenarekin, ondo pasatzearekin, sufrimendua besterik ez dago hor, ez? Hor, kaiola horietan saruta dauden gaixoiek, ez? Azkenean, eta orduan, osasun publiko arazo bati buru, osasun publikoko arazo bati buru hitz egiten ari gara, ze badakigu, ze kalte egiten duen biriketan, zainetan, ezurretan, taupadak bizkortu egiten ditu okerrago egiten dolo, ez dakiten enaz medikoa ematen dut orain baiz, baina esanet, osasun publiko arazo baten aurrean gaudela, eta ez duela zer ikusirik berez gozamen zoragarriaren. Baina kulturalki ere oso lotuta, ez, dagoela gure gizartean, alkohola bezala, ez, hori ere beste meloi bat irekitza izango litzatekeena, ez? Euskal Herrian izango zen oso meloi gogorra, ez? Debekatzea alkohola dinot, edo gut ditugun oiturak alkoholarekin lotuta. Ni sai ikusten dut, eta ez dakit pedagogiarekin egingo dugun, edo izunekin, betiko modun, nik uste dut izango dela hori, erretzen baldin baduz, edo erosten baldin baduz, proposamena da, ez dela salduko, ez da kontsumitzeko arautegi bat, baizik eta erosteko, baditugu 11.000 trikimailu hori egiteko, así que, ez dakit. Solasaldia amaitzen jateko ere gogoraraztea, gaurko egunean ez, iraiak 28 abortu seguru legezko eta doakoaren eguna badela, eta gaurkoan Naroa Iturri Azkabide klinikatik hitz egin digula, adin zuzen ere Donostian kokatzen den eta Osakidetzarako lan egiten duen klinika horretatik abortuaz hain zuzen ere, etorriko diren aldaketez, eta baita ere abortua ez, munduan zenolako atzerakada abortuaren eskubideak, hain zuzen ere, zenolako atzerakada izaten ari duen. Entzungo dugu. Edozein emakumek haurdunaldiaren etenaldia egin dezake 14 aste eta 6 egunera arte. EAN eta baita Nafarroan ere, lege berria atera dana, desberdintasuna da 16 urtetik gorako, osea 16-17 urtekoek etenaldia egin dezaketela tutore legalaren baimenik gabe, baina oraindikan hori 3 egun eta gauza duna, baina hori oraindikan ez dago vigente, ez dago oraindikan arautua. Hortxe, Naroa Iturri abortu eskubidea ez hitz egiten, baina baita ere ez horren gainean emakumeek oroar jasotzen dugun informazio esaz, ez? Alaitz, zugun nola ikusten duzu gaia? Gauza bera, nik uste dut abortua seguru bat lortzeko mundu mailan egin beharko da esfortzu bat, ze jende oraindik hiltzen ari da horrezegatik, eta nik uste dut horretarako bai mobilizazioak beharko ditugu, eta ikusten ari garena da, hori, eskuina boterea lortzen ari dela, eta eskuina dagoen tokietan hainbat eskubide murrizten ari direla, eta hau da haietariko bat, eta nahien gustatzen zaien, eta igual da beraien ikurra, ez? Emakumeekin ere zerikusia baduelako, ez? Eta deriba horretan, ez, emakumeak beste behin ere, beste koska bat berago ikusi nahi gaituztelako agian. Bai, nik uste dute mundu mailan, ez ditut aipatuko estatuak, baina guztiok ditugu buruan, 2. mailako pertsonak gara. emakumeak. Orduan nik uste dute oso garrantzitsua dela aldarrikatzea pertsonak garela eta eskubide berdinak ditugula, eta ez bakarrik emakumeak, baizik eta inmigranteak, umeak, askotan hitz egin dugu, adineko jendea, eta horretarako nik uste dut oso garrantzitsua dela mobilizatzea, jendea kalera ateratzea, eta horrekin batera, eta amaituko dugunez, esan nahi dut, bihar 10:00 udaletxe aurrean, soloko etxeko auzokideek aldarrikatu egingo dute, beraien igogailua berriro irekitzea. Eta nik uste dut garrantzitsua dela, gure proiektua, gure ideiak eta gure eskubideak defendatzeko mobilizatzea. Birtu hortze itzorduetako bat, lehen komentatzen genuen, jendearen mobilizazio hori zenolako beharrezkoa den aspektu guztietan, ezta? Txikietatik hasita. Bai, eta aurrera bideak eta aurrera pausoak gero bere egiten dituzte askotan, ez da, politikariek edo boterean daudenek, ez da, berarek ekarri eskuzabaltasunez eskubide gehiago eman izan balezki dute bezala,
baina guztiok dakigu batez ere mugimendu sozialak eta herri mugimenduak eta erantzute mugimenduak hasten direnetik, batez ere ezakite 19. mendetik hona eman diren aurrera pausoak izan direla lehen aipatzen genuen mobilizaziotik eta kontra egitetik. Boto eskubidea baldin badago, gizonentzat eta emakumeentzat, izan da, hor borroka handia egin delako, eta beraz, hori da ezagutzen dugun momentuz, bide eraginkor bakarra eta jakina ez dela erresa, abortuaren eskubidea berdin. Lehen Poloniakoa aipatu du, baina Polonian hor atzera pauso bat emana izan denean, asko hitz egiten da Polonia oso gizarte atzerakoia dela, baina emakumeak nola atera ziren eskubide hori defendatzera gau eta egun, eta jarraitu beharko dute, ze saiakera gehiago egongo dira, horri esker mantentzen dira, hain oinarrizkoak diren gauzak, ez? Ez direla eskubideak oparitzen, ez? Hori ze da bineta berriro errepikatzen den leloetako bat. Gainera, saltzen digutena da, mobilizatzea eta greba egitea ez da zertarako balio, baina hainbat adibide ditugu eta lortu ditugun eskubideak izan dira borrokatzen, eta nik uste dut hortik datozela etenbidea. Mezu horiekin eta aldarte honekin amaituko dugu gaurko solasaldia. Ezkerrik asko beste binguren izateagatik Araitza Gandoña eta Jonan Sa. Eta ordu betetik aurrera eguneko albiste nagusia Karolina Suarez lankidaren eskutik. Onda izan. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak abia eta arnasa amoranteak, ibiltariak bidea aldatu egiten du maiz, den aldatzen da beraz, ez horritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Gau ez aldatzen da aldez, euskiaren sarea, uda berrian soinekoz, aldatzen da landarea, piztiak iak jezeta, ama mazarrak bisaiz, dena aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da. Urdea ez da aldatzen, ez zergatik nire grina, nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Bat aldatu zenak bihar, aldatzen segi bezala, baraje burrunotan ni aldatu naizen bezala. Dena
ez bezi Espainak ene azaletik. Ez da dinune izpiriki garo, ez bezi Espainak